Susan Vega artista estatu batuarra Iruñean da. Bere ibilbidea zeharkatuko duen emanaldia eskainiko du gaur. 80ko hamarkadan ospea eman zioten kantu esanguratsuenak eta Flying with Angels disko berriko abestiak ekarriko ditu oholtzara. Estelar Circus konpainiaren Artifice ikuskizunak zientzia, zirkua eta fantasia uztartzen ditu, magia eta humorez betetako emanaldia eskainiz. Orfei asmatzailearen abentura jarraitzen du. Denbora makina baten bidez, denboran zehar bidaiatuko du zirkuaren garai desberdinak ezagutuz. White Carters musika taldea musikeneko 7 ikaslek 2023an sortutako funk banda da. Sustrai afroamerikarretan oinarritutako musika gaur egungo funk soinuarekin uztartzen dute. Beren konposizio propioak zein funk musikako klasikoen bertsioak eskainiz zuzenekoetan. 2026ko jazaldiaren programazioaren barruan emango dute kontzertua. Bilbao Basque Fest euskal kulturaren erakusleio den jaialdia bueltan da aste santuan. Aldezarra antzoki ibiltari bihurtuko da Hortzmuga teatroaren anfitriones antzezlanarekin. Egunero izango dira emanaldiak eta bertaratzen direnak hiriko txokorik adierazgarrienetan barrena gidatuko dituzte umorearen eta musikaren bidez. Argiaren seme-alabak gara. EITBek ekoitzitako ainguratuak soinu fikzio berria gaur estreinatuko da Guau plataforman. Artxipelagoa fikzioaren aurrekaria izanik, mundu aldatuko duen gertakari baten aurreko uneak azaltzen ditu. 6 ataletan zehar, 3 emakumeren bizipenak kontatuko ditu. Ane Gabarain, Miren Gaztañaga eta Angela Lopezen ahotsetan. Kulturplanik onenak EITBren eskutik.